Elkartu zatelako, eta gaur maite goni iren entzuteko aukera izango deu. Besteak beste, zesaltxa askotan hibilitakoa da, ba, Euskaren Aholku Batzordeko kide da, eta gaina hor, ingurune digitalean Euskara sustatzeko batzorde atalaren zuzendari. Eta momentu honetan, EITB-ko audio eta digitaleko zuzendari lanetan ari da. Emango digun hitzaldia Euskaren ingurune digitala eta gomendioa, 2021, 2024. Eta gero, ba, tartutxo bat izango dugu galdera erantzunetako. Kafe bat hartuko dugu eta ekipo behar, Gipuzkoa berdinago aitorpena sinatu zuten bideekin bilera bat egiteko. Danok igual ez zuen jakingo, baino Gipuzkoa berdinago 2017 sinatu zen, Gipuzkoako esangura handiko elkartek edo enpresek edo kirol taldeek sinatu zuten Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, ba, euskarari bisibilitatea handiagoa emateko prentsaurrekoetan eta beren jardunean ari galutzait. Bueno, sinadu, hoi, 2017, eta sinadura bakarra izan behar zuen horrek, gero eskatu zuten, edo dano, elkarte edo kide guztik eskatu zuten horri segimen bat ematea. Eta nola ala urte zurte ibili gea zerbait antolatzen, urten bi bilera egin izan ditugu. Iaz, kosta egiten da, baino kide guztiok esaten deuna da elkarren babesa behar deula aurre egiteko, ba, globalizazioak eta beste inertzia batzuk ba, zail jartzen digulako bisibilitate hori ematea gure hizkuntzari, ezta? Zerbait egingo dugu eta zuekin dugu lan hortan. Beraz, Maite, Vale. nahi zuen. Bueno, eskerrik asko. Ez tarri pixka bat ikusten zuen daukadala hola erdipurdi, baino saiatuko naiz, bai, aurrea. Lehenengo mila esker gonbidatzeagatik, ze uste nun gaina hola zerbait izango zala, hola beste peti komite bezalako zerbait eta ikusten jende pila bat bildu gala. Garbinek esan duen bezala, berez nator ingurune digitalaren zuzendaritzako edo txapel horrekin ez, baina, bueno, noski ezin da bereizi, ba, oraintxe bertan, EITB-ko audio eta digitaleko zuzendaria naiz, eta horko gauzatxoak ere, ba, nolabait esateko zipristintzen dute hau guztia. Orduan, bueno, bai gustauko litzaidakena da, edo zer gauza espada ondo ulertzen izaiatuko naiz hasieratik esplikatzen ondo zer da nau, nundiken datorren, zer agian egiten, ze askotan ez da oso ondo ulertzen, beti goaz gure gomendiokin ara eta ona, eta ez da oso ondo ulertzen, ze egiten deun edo zeintzuk egiten deun, ze ikusten ari naiz hemen baita, ba, lagunduta naula, ez? Gure batzorde atal honetako, ba, Josu Baliño, Gorka Julio ere ikusten ditut hemen, orduan, ba, bueno, edo zer gauza, ba, dena gaude hementxe erantzuteko prest. Bai. Bai, pasa, pasa. Bai, eta kendu hau, Ze, eta nik eukenduko dut. Bai, hementxe, oso ondo. Gorka. Erkezia, ez da pasatzen diapositiba. Bai, bale. Zelero probatzen egon geha, Bueno, ba, esaten izuena pixka bat, Euskararen Aholku Batzordea eta Ingurune Digital Batzordea tala zer dan, ez? Eta zertara datorren. Euskararen Aholku Batzordea da, Eusko Jaurlaritzaren organo bat, Urkullu da lehendakaria da burua, eta hor, ba, bueno, pertsona ezberdinak, erakunde ezberdinen ordezkariak daude eta bar, eta gero horren barruan atal ezberdinak daude, terminologia batzordea eta bestelako lanak egiten dituztenak. Eta gu justu, hasita orain dela 10 urte baino gehiago, hementxe gabiltz buelta ematen ingurune digitalari, ez? Nola sustatu euskara ingurune digitalean. Horko taldean 16 bat gea oraintxe momentu honetan eta saiatzen geana da, ba, gero kontatuko dizuedan bezala, gauza konkretuak egiten, oso praktikoak, eta batez ere, gukiten dugu, aholku batzorde orokorrari, ba, eremu horretan lagundu, batez ere ingurune digitaleko esparruari dagokionez, eta
Oain da, ja, bigarrena, 21ean atera gendun dokumentu bat, denon eskura dagoena, euskeraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez, ba, gomendio batzuekin, ez? Zedakizuen bezala, ingurune digitala esparru oso bizia da, aldatzen ari da denbora guztian, eta hartu liteke hizkuntza gutxitu eta gutxiagotu bati erreparatuta, ba, mehatxu bezala, arrisku bezala, edo aukera bezala. Guk betidanik planteatu dugu aukera bezala hartzea, eltzea, pixka bat, zezenari adarretatik, baina ez da beti dakizuen bezala erresa izaten, ze, ba, ikustezue, TikTok, Instagramen, saiatzen gara, esparru hori ere betetzen, ze jendea hor dago, YouTubeen dago, beste toki askotan dago, denok daukezuen mugikorra eskuetan, erabiltzen duzue, ez dakigu euskeraz, gaztelaniaz, nola dagoen konfiguratuta, eta horrek guztiak da gurpil zoro batean sartuta egongo bagina bezala. Alegia, guk eramaten malin badugu gaztelaniaz, konfiguratuta mugikorra, esaten ari gatzaizkie beste enpresa erraldoi guztiei, ez zaigula interesatzen gure hizkuntza. Orduan, mezu hori ematen ari gara denboa guztian. Eta batzuetan, ba, hori oso arriskutsua da, ze gero, beraiek garatu behar dituztenean aplikazioak, itzulpenak, bestelako gauzak, ba, ez gaituzte kontuan hartzen. Bueno, hori da pixka kontestua. Eta dokumentua gaur aurkeztuko dizuedana, pixka gainetik edo, eta nahi bali maizu esakondu horreukiko dezue, ba, hoxe da, ez, ingurune digitala, 21/24. Orduan, baita, 21ean atera genuen ez hau, ba, esan dut, ekarriko ditut gauza praktiko batzuk egin direnak, eta horrela ikus dezakezue praktikan zertarako balio duten gomendio hauek, ez? Askotan, ba, joten gea gomendioekin arata ona, eta ez da ikusten, ba, zeizan itxeken praktikotasun hori. Gure helburua edo Eusko Jaurlaritzaren helburua kasu honetan, batzorde horrekin eta dokumentu horrekin da, euskararen edozein esparrutan, baino bereziki udaletxeetan, aldundietan, Eusko Jaurlaritzan eta bar, euskararen inguruan erabakiren bat hartu behar duenari, ba esatea, ba igual joan zaitezte hemendik, eta goazen denak hemendik, ze batzek ematen du diru laguntza, ez dakiz esparrutan, eta igual hori ez da esanguratzea ingurune digital osoan, euskararen ingurune digital osoan, ez? Eta orduan, ba bueno, segurena gauza askotan ez dugu asmatuko, baina beste batzuetan bai ikusten da garbi, ba denok norabide berean eginda, ba, asko ez ere aurrerago, ba, edo pauso, gehiago ematen direla, ez, alderdi horretatik. Bueno, orduan, gure bidea esaten dizuan bezala luzea izan da, eta kasu honetan gomendio hauetara iristeko, enkargatu ditugu txosten ezberdinak, ba, ikusten genuenean, ba, goazen ikustea nola dagoen hezkuntzaren mundua, edo zer behar dan. Goazen ikustea beste ba, zaintza teknologikoaren inguruan zer dagoen eginda eta zer ez dagoen eginda. Goazen ikustea mugikorraren mundua, goazen ikustea eta horrela ba, txosten batzuk egin ditugu. Gero gure praktika izaten da, ba, esate izuet, 16-18 pertsona horiek biltzen garenean, ekartzea gure bilera horietara, ba, jendea benetan horretan ari dan aldanean ikusteko zer dagoen aurreratuta, zerrez eta bar. Adibidez, ba, tarritugu, hemen ikusten nahi naiz, badala laborategiarena, EITB labek ere badauke, gero badaude beste tabakaleran badago bideo laborategia, ba, orduan, esparru honekin zer ikusia duten erakundeak eta jendea eta pertsona esanguratsuak eta bar ekartzen ditugu. Eta hortik, ba, juten gea hartzen, ba, bira, hau behar dugu, beste hori behar dugu, eta horrelako kontuak. Eta gero, egiteko liburuzka honetan ere, prestatu genuen jardunaldi bat, Europari begira, Europako hizkuntza gutxitu ezberdinetan ikusteko hizkuntza teknologian batik bat, ba nola dauden. Gero erakutsik izo pixka bat, gehiago horren inguruan. Ez ez zer ikusiko hemen, baina ni gero jungo naiz esaten, zeka osantziatenen pantalla luzea uzeola, zandet eta guen zeiten ere diapositibakin, ba, bikoiztu, hola ikusteko bi aldiz ez, baina, bueno, importantena da ikustea, lan lerro estrategiko batzuk ditugula, gomendio batzuk, eta gero, ekintza pila bat. Nik honi deitzen diot beti, 4, 10, 24.
Eta orduan, lau horiek dira, gomendio horietan, eta esaten deuna, ba, bueno, deno jakin dezagun zertan, egin dezakegun aurrera elkarrekin joan da, ba, lau bide ongo lieke importanteak direnak guretzat, eta bueno, pixka bat ingurune digitalean gabiltza nontzat. Bate izango litzateke, behar dira, garbi dago, euskarazko edukiak. Edukiak behar ditugu, ze edukirik ez palima daukagu, ba, ezingo genuke kontsumitu euskaraz, hori lehenengo gauza. Bigarrena, euskarazko tresna, aplikazio eta baliabide digitalak behar ditugu. Badakizue hor badaude dela, bueno, Kornai edo, da autore bat, eta beak ba, hizkuntzaren osasun digitala neurtzen du. Eta neurketa horretan, aipatzen ditu hainbat aplikazio, hainbat gauza ezinbestekoak direnak, ba, hizkuntza batek aurrera egin dezan ingurune digitalean. Ba, orduan, guk horiek ere eduki beharko genituzke, ez? Gutxienez ezinbestekoak diren horiek, eta albanin bada, ba, aldan gehienak. Gero, hirugarren lan lerroa izango litzateke, ba, askotan, eta ondo dakizue, gauza mordo bat egiten ari gara, baina ez dira ezagutzen. Eta bakoitzak egiten du, ba, hemen daude, hemen dau bildumatxo bat. Beste horretan dago ez dakizer, eta ez da, ba, hor ere importantea da, ba, biltzea, ikusgarritasuna ematea, eta bar. Eta ez bakoitza, ba, bere esparru txikitik aritzea, ze orduan jakingo dute garatu dala aplikazio bat edo funtzio bat garatu dala, ba, aldameneko laukatuk. Eta beste guztik, ba, ez deu erabiliko, eta dirue, ba, alferrik galduko deu, diru publiko askotan. Eta azkeneko lan lerroa izango da, zaintza teknologikoa ziurtatzearena. Eta zaintza teknologikoa ziurtatzearena da, ba, jakitea beste hizkuntza batzuetan ez gutxituetan, baizik bestelako hizkuntza hegemoniko eta nagusietan ere, ba, teknologiaren aldetik ze garatzen ari dan, eta ez geratzeko atzera, eta abar. Orduan, pizkanaka sartuz, lehenengo euskarazko eduki digitalak sustatzeko horretan guk hiru aipatzen genituen, ez? Aisialdirako batez ere gaztei begira, ba, oso garrantzitsua dela, ze, bueno, ba, egitea memeak euskeraz edo challengeak eta hori sare sozialetan ibiltzen bali bazate TikToken eta Instagramen ta ba, jakingo duzu, ba, lehiaketak eta horrelako gauzak, ba, denak askotan erdal mundura jotzen dugu, ez? Ba, hoiek denak ikusentzunezkoak eta bar, bereziki gaztei begira, baino bestela ere, bai, behar da, noski, arlo akademikoan ere, ba, gauza importantea da, bueno, ni urte askotan egon naiz, ikusten Mondragon Unibertsitateko ere ikusi, ba, urte askotan egon naiz Mondragon Unibertsitatean, jakintza ikastolan, eta ikusten dugu, baita, ingurune digitala, interneteren era pasatu ginenean, ba, baliabide asko falta zirela hezkuntzan eta askotan, ba, adibidez, matematikako bideo famatuak ikusten dituzte gure seme-alabak eta ikasleak eta bar, eta ikusten dituzte ingelesez eta igualtzaile. Igualtzaile ze ondo ulertzen dute eta errela, ez? Gu horretan ere, ba, igual pixka bat atzera geratzeko arriskoa daukagu. Eta euskarazko edabide digitalak sustatzea ezinbestekoa. Ze badakigu horrez taula masa izugarrizkoa, klikak eta horren baitan ba, bazai izango dala diru laguntza bat jasotzea, baina beharrezkoa dala, bestela denak, ba, logikoki, beste hizkuntza batzuetan kontsumituko ditugu. Hau ingoet, errepaso azkar bat gero esateko, ba, benetan, hau hogeita batean egin genuen, eta ja, bueno, jarri gara begira, hogeita laua, hogeita lauko azken tramo horretara, ja, beste olako dokumentu bat zehazteko. Orduan honek ja ibilbide badauka eta orduan gero erakutsiko dizuet, ba, zertan aurreratu deun adibide gutxi batzuekin, ez? Bestela, ba, goiz osoa egongo gineke edo egun osoa. Orduan bigarren atal horretan edo lanlerro horretan esaten genuen, bale, euskarazko tresna aplikazio eta baliabide digitalak sustatu behar ditugu, baina bereziki zer, osea, zer den importantena. Eta ikusten zan, eta hau oso garbi ikusi genuen denok, euskarazko hizkuntza teknologien garapena sustatu behar dela. Hemen badago enpresa batzuk daude horretan jardutenak eta ezinbestekoa da, ba, ahotsaren ezagutza garatzea, ze bestela guk kotxean sartzen geanean
komando ematen dugunean edo agindu ematen dugunean, ba, ezingo dugu euskeraz eman agindu hori, edo itzulpen automatikoaren azken urteetan hainbeste garatu dana, hori oso importantea, baina, karo, hori dena garatzeko, ba, bueno, hizkuntzak ingelesez eta Googleek batipat, dauka, ikustezu, sartu, ka, izugarrizkoa. Baina, justu Googleen sartu eta euskeraz egite manima dugu, edo itzulpena lortzen manima dugu euskeraz, ikusiko zue, kalitatea ez dala hain ona, ez da urdelako, justu zehazki garatuta gure ikuspuntutik. Eta bitartean, hemengo enpresak ari dira, ba, gure hizkuntzarekin, gure datu baseekin, eta horrekin guztiarekin garatzen, orduan kalitatea guztiz desberdina da. Hori sustatu behar da. Baina batez ere, hemen ez dago jarrita uzten dut, baina baita esaten genuen, euskarazko hizkuntza teknologien garapen hori sustatzeko, ba, esaten genion Eusko Jaurlaritzari oso importantea zala plan bat eukitzea. Ze egie da, ba, egiten zala batzuetan, ba, hau garatu, beste hori garatu, baino ez igual plan zehatz batekin ikusteko. Zer da, behar duena importantena, jende gehiena erabiliko duena, eta horrelako foko horrekin, ez da? Orduan, plan bat garatzea importantea ikusten genuen. Mugikorrerako euskarazko aplikazioak sustatzea, eta erabilera handiko plataformetan hau toki guztietan entzuten ari garen bezala eta eskatzen ari garen bezala, ba importantea da plataforma ezberdinetan euskararen presentzia. Plataforma ezberdinetan esan nahi du Netflix, Disney Plus, ez dakiz zer, baina gau baita kontuan eduki behar dugu guk ze tamaina daukeun, ze neurrie eta noraino ba eragin dezakegun enpresa erraldoi hoietan. Eta beste hirugarren lanildoa da, euskarari eta euskarazko baliabide digitalei ikusgarritasuna ematea. Eta ordun hor, pauso importante bada, ikatek euskaraz egitea. Gero erakutsiko izuet. Zer da hori, ez? Ba, gure makinak ordenagailuak euskaraz konfiguratu eta ukitzea. Ze tontakeria ematen du, baino lehen esaten nizuena, ez? Ba, euskeraz, bali maukezu konfiguratuta, naiz eta gero zuk gaztelaniaz idatzi, ez da hori helburu, baino, ja konfigurazioak asko esan nahi du. Eta horren datuak jasotzen dira, horre analizatzen dira, eta horren baitan garapenak egiten dira. Eta euskarazko eta tresna eta baliabide digitalen zabalkundea bermatzea. Eta bukatzeko, laugarren lan hildoa, baia da, zerbait ja areagoko zerbait, ez? Eduki behar daukegu estruktura bat, edo eduki behar dugu zerbait egingo duena sistematikoki ba, batzorde honek egiten duen lana, baino borondatezkoa da, batzordearen lana, biltzen gara ba, urtean lau aldiz, egie da gero egiten ditugula azpi batzordeak, lantzen direla gaiak, baino karo sistematikoki hori, zaintza hori ba, ziurtatzea eta bermatzea, oso importantea da. Eta, nola ez, datuak eta datuak. Datu guztiak lortzea, eta ez egitea intuizioaren baitako erabakiak hartzea. Ze askotan, ba hori, diru laguntzak eta eskatzen direnean, eta jo, ba, hau dauket eta proposamen kristonak ze oso sortzaileak gara euskaldunak, eta gaina, ba hori, ba, guazen hau egitea edo beste hori, baino, karo, ez barima dau plangintza baten barrun, ba, agian, ba, igual, xautu egiten dira baliabideak, baita ez xautu diru kontutan, baizik, pena dala hori ez erabiltzea, ba, lehen esaten izuen bide bakar horretan joateko. Eta orduan, enaiz hasiko denak manan esplikatzen, baino nahi dut ikustea, ba, hoietako bakoitzak ere, badikula, baia zehazki, nola gomendioak diren, eta gomendioak doainekoak diren, ba gomendioak ematen ditugu, eta ordu nor daude, bai, ba, esandako hoiek gazteek, bestea euskarazko, adibidez, arlo akademikorako, ba, euskarazko Wikipedia eta Txikipedia sustatzen jarraitzea, edo, ba, hezkuntzari lotutako tresnak eta bar sustatzea, eta egitea, garatzea, bueno, hor ikusten dituzu, ez? Euskarazko edabide digitalen arloan ere, ba, hainbat aholku. Ordun, ja, hoi ikusita, hor daudela, eta 23 hasieran gaudela, eta ja, hasi behar gehala pentsatzen,
Ba, lanlerroak jarraituko dute izaten berdinak edo berdintxuak, ez, ze beharko dugu sustatu, jarraitu beharko dugu sustatzen edukiak, tresnak, bizibilitatea, eta bar. Baina, bueno, jungo geha aldatzen hor barruko bazka hori, ez da? Baina, pixkat ikusteko zertan gauden orain eta gomendio hauek, ba, ikusi da, harrera oso ona izan dutela, eta administrazioen aldetik, ba, jarri dira plangintzak eta gauzak, ba, honi erantzuteko, bai, udaletxeetan, aldundietan, jaularitzan, eta baita, ba, bueno, interesgarria litzateke, ba, hemen edo norbalima auke erabaki hori hartzeko aukera, enpresa pribatuetan baita, ba, jakitea zer, aze harrikoskor jarliteken bide eta norabide horretan. Ba, adibidez daukeu hemen proiektu bat, Asmazank, eta hau da, ez dakit ezautzen ez oso modan jarri zan pandemia garaien eta bestelare bai hezkuntzan oso ezaguna da, Kahoot bezala, Kahoot plataforma galderak iteko, taleia eta asmatzeko eta bileretan eta asko erabiltzen da. Ba, bueno, holako zerbait ere, badaukagu euskeraz, Asmazank. Eta inliteke, ba, bueno, dinamika bera jarraitzen du galderak, erantzunak, baita berria ikasgela, hezkuntzan esaten genuen, importantea zala ikaslentzat eta gauzak egitea, berriak egiten duena, artikulu horiek jarri gaztei begira, adibidez. Eta orduan, gauza interesgarriak daude berria ikasgelan, hor topatu litezke, ba, bueno, geletako irakaslentzako eta bar, egiteko, ba, adibidez, soilik baietz da baietz legea aldatzea aztertzen ari da Espainiako gobernua, ez dakiz zer. Edo belauneko krak bat egiten dira aukeratu hainbat artikulu eta egokitu ikaslei begira. Gero hemen, emate bali mariot, badaude baita egin dira asko hau adibidetxo bat da, baina ikusentzunezkoaren munduan hor egin dira webserieak, horrelako gauzak, baina jendeak igual, ba, ez ditu topatu, ez ditu ezagutu. Bueno. Ba, web serie bada, beste gabe ez dugu. Ikusiko baino ikusteko, hor nahi bali madezue informazio gehiago, ba, QR kodea hor daukazue. Baino gero, baita ikusentzunezkoen munduan, bagaratu dira, eta hau, bueno, hau justu gazteako, ba, gazteako egiten ari dira bideopodcastak eta horrelako gauzak, jarriko dugu. Ba, baita ikusteko gaztei begira ere produktu asko ez direna bakarrik musika. Ez iterrenea, eta nuka txalentza den baita. Nur da, parranda zale. Landertzu, dudarik gabe. Bai, bai, bai. Asko gustatzen zaitu. Nobik ematen du demora egin. Ba, bai. Holanda, holanda. Zinik naiz, laro, gaita barrunteko amona bat. Nire zintekin, ose, hola. Zasemen, noko ona adibidez. Kaixo, ongi etorri Joko Onara. Joko Ona bideo podcasta da, gaztearen youtuber, aurkituko baituzu, baita EITB podcast atarian ere. Eta hemen interesatzen zaizkigun gaiak bakarrik ekartzen ditugu. Hori bai, beti, konpainia honean. Hemen txea dira, hola eta Lorenekane, hola Salvador, kaixo, hola. Kaixo, ondo eta zuen. Ondo, oso ondo, eta Lorenekane bila behitzia. Ondo, eta zua imazelan. Oso ondo, taldaka zuen, abe, bigarren abezan. Beti izatot iguala, eta ez dut inoiz esan dut. Bukatu arte zindiot honi eman, zoestea denak batea jartzen die. Baina, bueno, ez dut ekarri hau EITB-ko bezala, ekarri dut bezala, garatzen nahi dielako, ba, olako adibidez EITB podcasten, guain, nire ardurapean dagoena, baina egie da, egoain aterako dugula plataforma bat, audio plataforma, irrati guztiak, eduki, ba, bueno, fikzio artxipelagoak guaintze azte honetan. Jartik askoak eta murgindu historioan.
Bueno, hau fikzio bada, fikzio sonoroa, oraintze bi ondas eta horretarako ba nominazioa jaso du aste hontan, ia suerte pixkatekin lortzen dan, baino importantea da euskarazko produktu batek edukitzea ondas arietarako nominazio hori batez ere bai hizkuntzako ofizialean bat, baino bigarrena da diseinu sonoro aldetik, esan ere gure enpresek egiten dutela ba izugarrizko kalitatezko produkzioak. Ta bueno, hemen daude podcastak, jakintza bizitza, musika, kultura, kirola denetarik, ia pasatzen dan. EITB podcastatarian eta esate dizuet helburua da hori dena oraindiken asko ez gehiago areagotzea, ze ataria honek ez dauke bilatzailei pixkat eskasia da. Ordun importantea, ba, bueno, gaur egun sartu eta ba, Spotifyn eta ikusten dien bezala kontsumitu ahal izatea. Eta hau, ekainean aterako da, primeran, eta da Euskal Netflixa edo deitu izan zaiona ez, eta hemen egongo dira, ba, bai, produktu guztiak, ba, pila bat, euskarazko ikusentzunezkoak, eta bestela, egongo dira azpititulatuta, eta, bueno, plana da, ba, euskarazko bai audioan eta bai ikusentzunezkoetan ba hor pilatzea ba ja jendeak Netflixea joeten danen gero ja kutsiko izuet ze modu dauden jakiteko ze euskarazko produkzioa dagoen olakoetan, baina bueno baita hemen nahieran edo bestelako gauzetan ere jakin ba zuzenean sartuta ba badagoela aukera. Gero beste proiektu batzuk aurrera egin dutenak azken urteetan dira ba ikusgela bezalakoak, ez? Wikipediari lotuta dago, irudamatxo garatzen ari da bideo batzuk, ba ikaslentzat, esaten genuen alen selektibitatea iristen denean, edo bestelako gauzak, eta noa juten diegur ikasle, ba, Wikipediara. Ordu, nun da aukerarik onena jartzeko horrelako gauzak? Ba, Wikipediara ekunda, eh? Ordu, filosofiaren inguruan hasi zieniaz egiten bideoak, selektibitateari begira, ekonomia, euskal literatura, eta orduan ikusten dezuenen olako ikono bat Wikipedian edo bestela hemen sartuta Wikipedia ikusgelan ikusiko itzezue ba olako bideoak azpititulatuta gaina euskeraz eta gehiegi menperatzen ez duenentzat ere oso interesgarriak. Orduan hemen ba iruzur piramidalari buruz hitz egiten nahi da, baino daude ekonomia, euskal literatura eta bestelakoak. Orduan aurrera hasiago egiteko hemen ikusten genuen ba teknologiaren inguruan tresnak eta hoietan ba hemen daukazue lehen esaten izuena, ez? Hizkuntza teknologien plana zehaztea eskatzen genuen eta baita Common Voice egitasmoa bultzatzea eta azpitituluak eta mundu hori erabat garatzea, mugikorrak eta erabilerandiko plataformetan Netflix, Disney Plus eta hoietan ere ba, bentsat, konversazio hori bermatzea eta eskatzea euskararen presentzia eta barrez. Ba, bueno, pozgarria izan zen baita, ba, eginda dagoelako nolabait esateko lehenengo hasierako pauso bat emanda dago, eta dau ekintza edo ekintza plan bat, ez da, berai jola gustatzen zaie egitea, baina esatea ekintza plan badala, baina Eusko Jaurlaritzak baita abian jarrita, eta badaude hizkuntza baliabideak ba, testu zein ahozko materialak biltzea, edo itzulpen automatikoa, edo lan lerro batzuk behintzat, badaude horri ikusten dituzuen bezala, ba, bueno, zehaztuta norabide baten, ez? Gero iristeko ba, beste esparru batzuetara. Eta hau nahi bereziki asko gustatzen zaidan egitasmoa eta hemen denok parte hartu dezakegu Common Voice hori delako hori, ez? Jartzen bali maizue labur.eus/commonvoice, bueno, hemen ze gertatzen da. Ba, motore libre horiek edo ahotsa errekonozitzeko kotxean joaten goarenean edo Alexa bezalako erramintetan esateko ba, kaixo, jarri musika edo horrelako zerbait, hori dena garatzeko, badago egitasmo bat mundu mailan librea dana, eta ordu pertsonak aidi elikatzen hori. Eta euskeraz, badaude ja hainbat esaldi, baina, karo, honea, hau elikatzeko behar dira esaldiak, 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 eta prozedura da, sartzen gea honea, eta guk hitz egin dezakegu, azaltzen zaigu esaldi bat, eta guk beste gabe kontatu behar dugu, ez? Ba,
Atzo lanean egon nintzen, eta beste norbaitek ontzakotzeko esaldi hori eta erregistratuta geratzeko eta ekarpen hori egiteko, beste norbaitek, beste bi pertsonek entzun egin behar dute eta balidatu egin behar dute, ba oskera ondo daola eta ondo dagoela dena. Ordun honekin, uste malin badeu gure esku, individualean, maila individualean, ba bai, aurre egiten den, baina oso oso gutxi, ez? Ordun hau, instituzioek hartuta eta lagunduta, ba beti asko zerrexago izango da, ez? Orain gozuain, ba bueno, ikusten ditu, 26.000 daudela grabatutako orduak, balioztatutako orduak 16.000, baina behar dira askoz ere gehiago garatu alizateko sistema libre bat, ahots errekonozimendua egingo duena, gero, enpresa ezberdinek, ba, aplikazio ezberdinak edo garatze gauza konkretuak. Alexa bat egin, baina euskeraz, bueno, olako proiektu bat badago martxan, eta hau, guk egin ditzakegu horrelako gauzak, baina guain badago martxan proiektu bat, bildu dira esaldiak hor libre daudenak, ze domeinu publikokoak izan behar dute, eta badago egitasmo bat igotzeko denak onea gora, ez dire, hasieran pentsatzen zana, baina asko ez gutxigo, ze kosta egiten da lortzea, baina badago egitasmo bat martxan, eta zeitun, hemendiken gutxira publiko egingo da, ba, publizitatea emango zaio, ba, jendeak, ja azteko ba, grabatzen esaldi horiek igota daudenak. Zeka, ez da kontue bi pertsona kontratatzea jardun osoan hauek egiteko. Horrekin ez genuke ezer egingo. Ze behar dira, pertsona ezberdinak, adinde ezberdinak, gizonezkoak, emakumeak, ez dakiz zer, beti ez izateko ahotsa, ba, adin, hori, berda, ba, adin umeek, bestea, bueno, umekin ere arazoa dago, legalkita horrelako gauzak, ordun, ba, bueno, baldintza batzuk bete behar dira, baina badaude gauzak denon artean egin ditzakegunak, eta beste batzuk, ba, diruarekin egiten direnak, eta beste batzuk ez. Eta gero, azpitituluen mundua. Azpitituluen mundua, enpresarako, eta hori, ba, interesatzen balin bat zaizue, egieda sortu genuen azpitalde bat, ba, ikusteko ze garapen mailan dagoen azpitituluena, hizkuntza teknologia euskaraz. Eta hemengo enpresa ezberdinak, baina merkaturatzeko fasean eta merkaturatuta gauzasko egiten ari dira, oso garatuta dago, hizkuntza balin bada euskara batuan eta enlatatutakoa eta bar, osea prestatutako testua ba, oso ondo egiten du azpititulatu eta bar automatikoa zaigia. Eta hau da, lehengo gunean egin genuen proba bat. Hau da zuzenekoa. Zuzeneko hitzaldi batean, bueno, nahi zan egin, hau bertsolari txapelketa nagusiarekin, baina bira zeon hau. Kontue da, ateratzen dala azpitituloa, eta da bat batekoa, osea, ez da lehendik prestatuta da, itzegin ala, azpititulo guztik, imaginatu horrek, ze bide zabaltzen dituen euskararen ingurune digitalean, osea, produktu guztiak, daudenak, hortik zehar, azpititulatzeko aukera hori emango bagenu, ez? Ba, kasu honetan, bertsolari txapelketa nagusian egina izan, baino, ateratzen dira azpitituloak pertsonak itzegin baino lehen. Hau da, dago atzerapen bat pertsonaren hitz egitean testuak ez daukena. Ordun ematen du prestatuta dagola, eta ordun ematen du bertson, ba igual iruzur egiten aituko balio bezala. Osea, oso kuriosoa. Eta ordun esan zuten, ez jarri martxan hori, ze ja foioia hartu behar den horrekin. Ordun, kasu honetan hau, bueno, baina beste gai batzuekin erresagoa izango litzateke, ez? Ba, imaginatu, hau eguraldiaren inguruko gauzak emateko, eta ba, eta egiten du, baina ondo ez urrengoa, handiken falta zaio, batez ere hitz egiten bali badigu gipuzkeraz edo bizkaieraz edo betiko kontua, baina euskara batuan hitz egin da eta mantxo eta ondo eta bar, ba, egingo luke, honek, ba, bide asko zabaltzen ditu. Eta gero, hezkuntza munduan, badaude gauzak interesgarriak direnak, adidez, Itzuli Plus hau, ba, seme alabak edo balin baituzue, nabigatzailean jartzen dan, maiozu mesedez play honi, ze YouTubekoari, bai. Enkontauk izuet, Badakitu ez derren itzuli itzultzaile neuntunala,
Itzulik, itzulpen azkarrazka egiten dut gaztelaniatik, frantsesetik eta ingelesetik, euskarara eta alderan. Baldakizue web aukeratain aplikazio bat eta usaten bat ere badituela. Horreko bideoetan, web aukerari eta aplikazioari... Hau, itzulpen automatikoa, hau da bat, baino badauke Elujarrek beste bat, Bikontekek, oza, enpresa guztiek badute eta oso ondo garatuta. Honek daukena da, hezkuntzari begira, gero beste bestelako tresna batzuk ikasleentzat hiztegia egin ahal izateko. Bi nabigatzaileetako instalaziora jar gaitezke. Hau gomendioetatik atera zan idea bat izan zan. Web store. Adibidez. Honetan soilik gehitu Chromera zakatu beharko dugu. Baliteke instalazioa berrestea eskatea, kasu honetan luzapen agaitu aukeratuko dugu. Eta kito. Vale, igual pizka bat pasatzen balin badeu. Hori da, pasa, pasa, pasa. Eta hemen ikusteko, bai, hoxe adibidez, ez? Ba, hemen egiten dutenak, ez? Hor daukeu, itzultzaile ezberdinek, baina gero ematen du aukera azpimarraketak egiteko, eta horiek denak txosten batera pasatzeko. Hau dau, oinarrituta read and write aplikazio baten, ingelesezko aplikazio batenei asko gustatzen zaidana, eta egiten du ikaslek eta erabiltzen dute asko hortik zehar. Eta orduan, ba, egiten ditu horrelako ba, gorde, pasa zure hiztegitxoa sortu, bueno, ba, euskaltegietarako, hezkuntza mundurako, interesgarriak pasa dezakegu ja, eh? Ikusteko... Bale, urrengora hori da. Bueno, beste gauza interesgarri bat, ja, pixkanaka bukatzen juteko, ba, zer non ikusi hau daukagu, bueno, hau oso ekimen interesgarria da, hemen ikusten die ze plataformatan dauden gauzak euskaraz. Eta orduan, sartzen balin bagea honea, ikusiko deu, ba, filminen, besten, edo daudenak euskaraz, zer non ikusi. Eta orduan hor, badago, erlaitz bat Netflix euskaraz dana, eta horrek, horrea sartzen balin bazeate, azalpena ematen du hor, ba, gehigarri hori erantzita, bueno, hemen, zer non ikusi horretan, zeren bila zabiltza, aurrentzako edukia, filmak, telesaiak, dokumentalak, bueno, ikustezue, baino denak plataforma handietako gauzak. Taurrun hemen, Netflix euskaraz gehigarria, da baita ba, oantxe ikusi deun bezalakoa ez, nabigatzaile hoietan ipintzen duzu, eta hoietan gero egiten duena da, eramaten zaitu pelikula justu Netflixa, balin baukezu altamanda balin bazaude noski, ba, eramaten zaitu zuzenean euskarazko bertsiora. Zatuta daude horrelako azpitituluak eta bat, eta egiten du ba, funtzio hori. Eta horren zuzenean jartzen za. Ez dakit, emaiozu mesedez playri? Eta pixka pasatuko deu? Bai, pixka bat? Bai. Bueno, esplikatzen du zein dan prozedura, guazen igual aurrea xiago. Eta orduan, hemen ja horrea sartzen zea, eta justu, ematen diozunen pelikulari, zuzenean eramaten zaitu, naiz eta ez egon Netflixen euskaraz, ba, euskeratuta balin badago, ba, Movistarrek itzuli duelako, edo horre egon dira urtetan egon dira itzulpenak, ba, eramaten zaitu, hau, instalatzen balin badezu nabigatzailean, pasa igual aurrea xiago, ia aukera daukagun ikusteko, ba, bira, izango itzateke, bai, ondo, eman bati, adi, bueno, eman da dau, bideoa da. Ez dago igual euskeraz Netflixen, baina hemen dago, bestelako azpititulo data libretatik ateratakoa, eta bueno, egin dute, ba, adidez, ematen di horri. Eta kargatzen dizkigula azpitituluak horiek. Eta bere Netflixen ez daude, eh? Osa da, bestelako sistema batekin. Bale, aurrera egin dezakegu? Baina, garri honek itzen duma berezkoak. Hori da.
Eta bueno, hirugarren esparruari dagokionez, hor dauzkezue zeintzu dien ekintza horiek proposatzen genituenak, baino batez ere badago arlo oso bat dana euskaratzea gure tresnak, ez? Eta hor bai administrazio publikokoak, bai hezkuntza komunitatekoak, bai enpresa edo entitate pribatuetakoak eta baita norberarenak, ez? Maila guztietakoak. Eta gero tresna eta baliabide digitalen zabalkundea bermatzearena. Ordun hemen kanpaina bat egin zan ez dugu ikusiko, baina kanpaina bat ba, nola euskaratu eta nola egin litezken telefono mugikorrak eta hoiek ba, euskaratzeko kanpaina bat. Atzmarka, gozatu sarearen barruan dago, gero hemen daukagu lehen hitza konfiguratzeko gure gailuak euskaraz, hau agian ezagutuko duzue, ekimen hau ere ba, urteak daramatzagu honekin, eta baita gauza bere izango litzateke, gero igual, Josu, ez dakit aurrera pausoik emandan honekin, edo kontatuko iguzu gero bukatzen deunen. Baina, hau bai izango litzatekela, ba, zuzenean, ibili beharren bakoitza norbea konfiguratzen batzuetan komplikazioak ematen ditulako, ba, holako pluginak garatzen dira, ba, erraztasun horiek emateko, Netflixena, edo bestea, pixkat olako beste ekimen batzuk ere gozatu sarean euskaraz hemen daude jasota ba, bai kategoria aisialdian edabidetan kulturan eta bar dauden ba, webguneak, ba, nahi badezue umentzat, nahi balin badezue ba, edabide guztik batea euskarazkoak, ebazue kulturaren inguruan, dauden ekimenak, webguneak, ba bueno, esaten gendulako, ez? Askotan dena sakabanatuta dagoelako, eta hori, ez daudena bilduta daude, ba, ba identifikatuta daudenak, edo diru laguntzaz emanda daudenak, eta bar, baina, bueno, idea izango litzateke, ba, alik eta, ba, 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 bilgune bat topatzea, ba, denak mundu hori guztia bilduko duena. Eta bukatzeko, ba, agian estrategikoki dan importantena izan litekeen pausoa, ez da? Importantea da, zaintza teknologikoa ziurtatzea, hau da, egitura bat, edo bueno, guk esaten genuena, egiten dugun hori batzordean, ba, hori modu sistematikoan ba, lortzea, ez? Beti eukitzean norbait hor egongo dana, ba, ikusten zer egiten dan beste tokietan, nola egin dezakegun guk, nola ekar dezakegun gurera, eta bar. Eta gero hemen, ba, baita gomendioketera zirenetik onea, baina identifikatu dira badakizue badagoela EAS, edo euskararen adierazle sistema neurtzeko ba, ba, euskararen presentzia, gorakada, berakada, eta bar, eta hori etengabe neurtzen joaten da ez. Ba, kasu honetan, etzeuden sartuta indikatzaileak neurtzen zituztenak, ba, ingurune digitalean, zer dan importantea edo zeuki beharko genuke kontuan, ba, jakiteko ondo goazen gaizki, ia balio duen zerbaitetarako honek, ez duen balio. Orduan, kasu honetan ere, ba, lortu da sartzea, kostata, ze, badakizu ingurune digitalean, ba, zer da importantea. Wikipedian zen basarrera ditugun, Twitterren zenbat erabiltzaile, TikToken ze presentzia duten ez dakizer, oso zaila da eta gaina oso aldakorra da adierazle batzu jartzeko eta gero urte-zurte konparatu alizateko. Baina, bueno, horren inguruan eta batez ere ikerketa sustatzea, ez? Hau ere, ba, behar diren gauzak identifikatzeko zer dan urrengoa behar duguna edo urrengo gomendioak emateko ba, ze beharko genuken. Eta, bueno, nik uste ja nahikoa eta gehiegi igual sartu izutela txapa. Eta bai gustoko litzaidake, ba, hori, galderak egitea, edo beste, bueno, okurritze zaizuen guztiaren, ez dauke zertan, edo komentarioak, edo ezautzen baitezue gauza interesgarriak beste entzat izan litezkenak konpartitzea, eta hori dena, ni hemen zeixiltzen naiz. Eskerrik asko. Baki, denbora beti nendo? Hiru telefono zati da, eta hori mikrofonoa erabili behar dugu, zela gleben ez informa.
Josu, nahi bari mazu izotzala pixka eta burtzeko, lehen hitzarena igual hobeto xio azaldu, zenikola arrapalada baten. Bueno, egun on guztioi, nire aurrik uspena hemen itzegin biharra baina. Maite egen zerron agintit. Bueno, lehen hitza, 2017an ustez izan zala jarri genuenean martxan, Maitek esan duen, ez Maitek esan duen gauza garrantzitsu asko esan ditu, baina badago gako bat interneten mundua eta datuak dira. Internet datuetan oinarritzen da, danok dakizue oso zainduta eta oso neurtuta gaudela, berezik hitz egiten dugunean plataforma erraldoi hoietaz, eta bar, ba, Google, Netflix, dana dalakoak, azkenean neurtzen dutena erabiltzaileek ze joera, ze erabilera egiten dugun, ez? Urteak daramatzagu interneten euskarazko edukiak behar direla esaten, sustatzen, horretan lanean, baino momentu batean esan, bai, bale, nahi ditugun eduki guztia jarriko ditugu sarean, baino konsumitzen ez baitugu, eta gure ordenagailu, gure mugikorrak euskaraz konfiguratzen ez baitugu, lortuko deguna da azkenean, batez erraldoi horiek datuak oso oso zehatz aztertzen dituztelako euskarari tokirik ez egitea, ez? Gu Google-era joan gaitezke, eta gu puntu duzetik adiz, egon gara Google-ekin eta hauek imein baino gehiagotan, eta hori transmititzen ziguten. Analizatzen dituztela datuak, eta zatu tezke euskera txikia izateaz gain, euskal herrian ere konfigurazioetan ez zutela ikusten jendeak erabiltzen zuenik, ez? Orduan zen, bueno, basustatu dezagun benetan, aldaketa txiki hori, hau da, konfiguratu ditzagun mugikorrak euskeraz, konfiguratu ditzagun nabigatzaileak euskeraz, ikus dezaten badagola erabilera, ez? Badagola euskal komunitate bat euskaraz nabigatzen eta euskara erabiltzen. Berdina gertatuko orain Netflixekin. Azpititulua jarriko ditugu Netflixen, baina ez badira erabiltzen, Netflixek hemendikan denbora batean esango, ba honek ez du zentzurik, ez? Zentzu hortan, lehen hitza euskaraz kanpaina jarri genuen duela ja urte batzuk martxan, ba, hainbat erakunderekin lankidetzan, ikusi genuen, eta momentu horretan aztertu genituen zintzian datuak. Hainbat webguner esanguratsuren estadistikak analizatuz, ba, euskadi.eus, eitb.eus, berria, hainbat udal, bueno, orko desintaz, eta hainbat erakundeek lagundu zuten horretan, elkarlanean izan zen, eta ikusi genuen hain justu hori, euskarazko erabiltzaileen, euskarazko konfigurazioa oso-oso txikia zala, oso-oso txikia. Duan, kampaina horren bidez, ondoren etorri dau beste bide datzutatikan, asko sustatu da urte hauetan, atz marka digitalaren kampaina, eta bar, urte hauetan egonda lanketa bat, eta bost urteren ondoren justu oraintxe gabiltza berriz ere aztergai berdina egiten. Ez daukat emaitzarik partekatzeko goizegi delako, baina duela mendik pare atilaretera partekatzea aurrek usten dugu, baina ikusten ari garena da, duela bost urtetik honea, euskararen konfigurazioa bikoiztu egin dela, esango genuke. Orduan, datu positiboak badago. Josu, bueno, Josu Balino puntu eusekoa, ja etxen gauden, ba, zenbat probatik behar dugu, zeinek hartu du denbora pixka bat bere mugikorra hemen, gauden eta konfiguratzeko euskaraz. Badokizuen, bai, bueno, ondo, baina denak, baina esan edet, olako gauzek egiten dutela, eta hori ezin da, bueno, bai, neurtu liteke dena, zedena neurtzen du Google-ek Android bali maukezue, edo Apple bali maukezue. Baina, karo, gero, urrengo galdere izan gutzateke, eta enpresetan, zeinek dauke jarrita hori, ze lehen etxita bezala jartzen bali mada hori, jaia, edo imaginatu Jaurlaritza osoak, edo Gipuzkako foru aldundi guztik, eta zuek uste badaukezuela konfiguratza ez, euskeraz, uste baietz. Eta orduan, batzutan, Eusko Jaurlaritzan ere, imaginatu zenbat ordenagailu dauden, edo unibertsitatean, edo beste edo zein tokitan, ez? Bakoitzak egiten bali badu, gu esaten ari gara, gure lehen hitza euskeraz dela. Eta gero, zuk hitz egitezu, nahi dezun bezala, baina behintzat hori, barruk hori, tripak, euskeraz jarrita, markatu, Josu? Esan beharrekoak esan ditut. Gaina ikusten duan ez hemen, pixkat, ba, evangelizatzen egeia konbersoen artean, ez? Baina, bueno, azkenean mesua hori da, zu diozuna. Lehen hitz hori
ba transmititzea. Datuak emango ditugu daudenean. Bai esan, ikusten ari garen joera dela, eta laginak di azkenian, ez? Atari esanguratsuen, gure ustez esanguratsuen den atarien laginak dira, bikoiztu eginda datua, baina oraindik ere ari gara hitz egiten, ose, albiste ona hori da, eta albiste txarra da, bikoizketa hori ere oso marginala dela. Ose, igual, hain ez hitz egiten, euneko bateko batetik euneko irura igo dela. Osea, oraindik ere, euneko laro gita marraren gainetikan, erdaraz dago konfiguratuta. Osea, bai? Ondo ari gara, baina oso motel ari gara. Vale. Beste norbait galdera edo ekimenen bat aurrera eramaten nahi balin bazate beste ontzat interesgarri izan itekena, ba ondo legoke konpartitzea. Ber Maite, galdera bat. Hemen gauden gaudenetako asko gea edo euskara mundukoak, euskara zerbitzutakoak, udaletakoak, gure kasuan aldundikoak edo ingurune instituzional batekoak, ez dakigu Kutxabank edo mutualia talako erakundetakoak, ezta? Nahiko garbi dago igual Netflix guretzako urruti xamar geratzen dela, baina zure ikuspegitik ingurune instituzional honek ze bi edo hiru neurri hartu beharko lituzke salto bat emateko euskararen erabileran teknologian arlo horretan. Bai, hor asko hitz egin dugu itzein dugu asko igual aizialdiaz eta barrez, baina mundu profesionalean garbi dau lehenengoa dela ordenagailuen konfigurazioa eta hori dena, hori bai da neurri sendo bat, eman litekena, eta gero nik usteet erabiltzea hemengo teknologia itzupen automatikoak egiteko, eskaintzeko kanpoko jendeari, edo itzupen automatikoak, edo esan nahi detena da, bestelako teknologia garatzen ari dan hori ba, laguntzea euskerazko garapen horretan, ez? Eta nola lagundu? Ba, adibidez, hemen enpresek ere egiten dituzte itzulpen automatiko horiek edo bideotik ahotsera, ahotsetik testura, horrelako gauzak egunerokoan erabiltzea, baita egin liteke itzuli plus bezalako tresna horiek erabili, ake badaude hor neurri batzuk, bueno, nei oraintxe bapatean pentsatu egin beharko nuke hobeto, baino zerbait oso efikaza da dauden horiek erabiltzea, dauden tresna horiek erabiltzea, eta are gehiago askotan esaten dana, ez? Enpresak daude alde batetik garatzen nahi diena gauza mordo bat, baino gero, zarenet hizkuntza teknologiaren aldetik, baino gero, zuk aipatu dituzun enpresa horiek agian ez dituzte erabilera horiek ezagutzen edo ez daudelako garatuta, noski dau garatuta teknologia, baino gero aplikazio zehatzak behar da juntatzea enpresak, ze askotan gertatzen da. Enpresak, ba, beste garatzaileak, ba, enpresen beharrak jakin behar dituzte eta neurtu behar dituzte. Orduan netzat honena da identifikatzea zertan dauden enpresa horiek, ba, hizkuntza teknologiaren aldetik, guk lehengo egunean ekarri genuen batzordera, ba, Elujarrekoek adibidez aurkeztu zuten, ba, nun zeuden ze garapen mailan hizkuntza teknologia guztietan. Itzulpen gintzan zer, azpitituluak zer, besten ez dakiz zer, baina gau, guk hori interesatzen zaigu, dauden ekosistema guztiarekin jakiteko ze heldutasun maila dauken teknologia bakoitzak. Orduan, baina, klaro, hori da, askotan ikerketatik etortzen dan zerbait, eta ikerketaren mundua eta praktikotasuna askotan ba, ez die elkarrekin edo juten, orduan importantea da adostea eta esatea, babira, guk honeaino daukeu teknologia. Teknologia horrekin zure enpresa konkretu horretan zer egin dezakegu, edo batura hori egitea, nik uste dut hori importante izango litzatekeela, eta gero, dagoen hori ezagutu eta erabili, eta konfiguratu, eta hortiken osoak ematen. Bai. Gaixo egunan. Galdera bat, adibidez, labur.eus horrek ere markatuko luke euskararen erabilera edo ez dauka zerikusirik? Oso interesgarria da galdera, behiratzen dio Josuri ze hoi .eus garatutako labur.eus hori da. Ikusten bali mazue labur.eus nik askotan erabiltzen dudana da, laburtzaile hori, eman beharren elbide luze bat eta hori. Horrek, noski, Josu zuk erantzun nahi bali mazue, baina beto,
Baina, bai. Kobratu bezut, eh? Bai, bai. bueno, labur.eusekin azkenian adieraz, ez dizu neurketan balio, konfigurazio aldetikan ez, bale? Ez dizu mesu hori ematen neurketa mandatu bezala, baina bestalde, bai, ikustarazten dezu euskarazko ingurune batetik, zua, zela, labur.eusekin, puntuz batera ditzen momentutikan, bueno, ba, euskarazko komunitate baten parte den elbide bat transmititzen dezu, ez? Bai. Bai. Bai, adibidez, desberdintasuna da, zuk erabiltzen baldin baduzu Shortly edo Bitly edo hietakon bat, aiza erabiltzen beste domeinu bat, eta puntueus erabiltzen nahi baldin bazea, puntueus eri dagokio, eta presentzia hori handiagotu egiten da. Eta gero juten dienen foro, nazioarteko foroetara, presentzia gehiago handik egiten da. Ezke dena da, hori, bai. Baina, bueno, nola, bai. Konfigurazioerako ez da, ez du kontatzen. Nolabait beste eremu batetikan gehitu egiten du, azkenean eremu guztietatikan sustatzea da. Puntu eusten guztia erabiltzea beti da ona. Momento publicitario. Vale. Mikrofonoak ez du parte hartzea, sustatzen. Ja, ja, oida, esan ez du iru daude kanpotei begira edo. Justo lehen esan dezu, ez? Hau dana ezagutaraztea eta erabiltzea. Eske, aipatu dituzun gauza guztietatik, osea, ni euskalduna naiz eta digitala naiz, gutxi gora bera. Ba, bakarra ezagutzen nuen. Ba, poste naiz, ze horrek esan nahi du, bueno, poste naiz alde batetik ez, ba, beste batetik bai, ze bestela, gutxienez, ba, zerbaitetarako balio izan dula, baina bai, oso importantea da... Nere galdera da, nola lortu hau dana jendeak ezagutzea? Of, ze galdera ona. Olako gauzen bitartez, olako ekitaldien bitartez, bai, adibidez, gomendio hauekin, nikuna iztoki askotara orkestea eta horrelako gauzak, ez, alde batetik bestera, baina beti Jaurlaritzaren sail ezberdinetan, ze askotan ematen du hori, ez, baina hortiken sustatuta eta gero igual etxe barrun ez dira ezagutzen olako gauzak, orduan sail ezberdinetara, eta hori, eta alderdi horretatik, liburua ere, dokumentua, toki guztietan, saiatu geha, alik eta ze aurrekoa, ikate gomendioak aurreko dokumentua, aurreko lau urtetan egin genuena, ba, azinenean aztertzen eta hori ikusi genuen, ba, etzala jende gehiagiren gana iritsi, eta hori nori nahi genuen ekidin honekin. Eta ibili geha, alde batetik bestea, baino hie da, ba, gure disponibilitatea ere mugatu edala, baino, baino hor dago, sarean dago, eta irakur dezakezu, eta hori, nik uste beste bateako, ez bakarri publikoan baizik, enpresa pribaturare helarazi beharko genukela beste moduren batea, ze azkenen, zuek ere, daukezue, bueno, ez dakit, ez azki nondik zatozen, baina suposatuz, enpresa pribatu batetik zatozela, ba, hor gauza erabaki asko daude egin litezkenak, eta ezagututa teknologia hori adibidez badagoela garatuta, egin litekela, ba, pauso asko eman litezke. Bai. Ez dizut erantzun, ez zaie da, esatea nola, bai, segure askotan, ba, hori sareetan banatu dugu, jungea, telebistara bestea, ez dakit zer, toki askotara, baino gehiago behar da, oso haukoa. Eskerrik asko saioa gaten ganearra. Euskaraldia bezalako ekimen bat ez litzateke izango plataforma, eginda alegina, zera alde ingurune digitalak gehitzeko, ahozko jardun eta zei, zenete, markoa ez dezakelako, oso galdera ona. Egina dago ahalegina? Ba, nahi zan, Euskaraldi honetarako Common Voice hori sustatu. Baino etzien iritsi esaldiak garaiz. Zergatik, ba, zailtasun pila bat izan dielako, ni hona izgaina, bilera pila batetan horrekin, eta hori, ba, domeinu publikoko esaldiak jendeak, bueno, denok, dauzkegunen gauzak ez ditugu, eta oso oso importantea da, ez ditugu zabaltzen, baina denok, esan nahi dut, kubarne, ez guztik eta hori, gauzatzu zaile delako, baina banatzea Creative Commons edo licentzia librekin,
edo are gehiago domeinu publikokoak. Ordun, Common Voice horretarako behar die domeinu publikoko esaldiak, osea, ez dienak izango autore batenak, gero ezingo dunak hori reklamatu. Ordun, lortzeko esaldi horiek egin alizateko Euskaraldiarekin bat, ba, asko kostatu da, baino urrengo batean egingo da seguruenik. Eta Euskaraldian askotan guk esan dugu oso importantea izango litzatekeela Euskaraldi digitalari ere presentzia gehiago ematea. Bai. Alegia mugikorra, bai. Alegia ordenagailuan nabigatzailea, bulegotika zeak, zenet. Ez momentu egokia da, ez da, hau bizi baza, belarri prez bazea, hau dena egin dezakezu. Ez que berez lehen hitza hori itzein duena, izango ditzateke, hau biziren papera teknologian. Areago, funda. Bai, lehenengo Euskaralde egon zanean, ja, egon ginean gu puntu usetikan Euskaraldiarekin hitz egiten, ze justu orduntxas ginean kanpaina horrekin, goizeg izan Euskaraldia sortu berria zelako, eta azken Euskaraldian, bueno, incluso pandemia garaikoan ja, hasi ginen Euskaraldiarekin lankidetzan lehen hitzako ba, infografia datu sortu ziren, eta pixkatu hori sustatzen, eta azkenen gorako bai ja, beraria zaurretiaz prestatu genuen Euskaraldiarekin batera, beraiek landu zituzten infografia batzuk, eta aplikazioen bidez ez hartu zuten lehen hitzaren proiektua. Osea, bazan Euskaraldiaren ariketaren parte, proposatzen zuten ariketaren parte, bazan mugikorrak euskaratzea, eta bar, egia da gero ezula oihartu handia izan. Ze Euskaraldiak beste dimensioa dauka, beste ikuspegia dauka, eta beste mezu batekin gelditzen gara, baino baseon txertatuta berez. Topaguneak txertatu zuen, baino bueno. Baino, badago margina handia hobekuntzarako nik uste. Bai. Bai, Maite, ez dakite lanketa honetan, pixkate ikusten dut eta guk ere luiarretik gure produktuen zabalkundean eta justu zabalkunde estrategia bateratu bat, nik uste dut, lehenago Josenek ere galdetzen zuen zer egin daiteken eta nik uste dut hor oso erren gabiltzala. Bai. Bai enpresak, bai administrazioa, ez dakit, ia diseinatu ote den guzionen ere sustapen edo zera, ez dakit, ez, marketingetik jo behar dugun, sare sozialetako konsumo ikaragarria dago eta ez gara iristen ere gure mezuak hor leku izan dezan edo tresna guzioek ezagutzera ematea, ez dakit hor duztartza, eta gero beste kontu bat ja, gurea bezalako erakundentzat eta ba, ikerketa edo egitasmo berrien garapenean bueno, kenduta behar da hizkuntza politikatik berariaz datozen diru laguntzak besteetan, ekonomiatik eta industriatik eta olakoetatik etortzen direnetan, hor, Euskarak ez du balio erantzi bat. Eta hori bada ere, nik uste dut bueno, gogoetarako beste elementu bat, ez? Esan dute Euskal Administrazioak sustatzen ari diren ikerkuntza, berrikuntza zera horretan, euskarazko tresnek ze pisu duten edo ze balio eman behartzaion, zera ez, proiektu hoiei, hau da, proiektu berazuk gaztelaniaz garatzea, euskaraz garatzeak, nolabait pisu bera du diru laguntza deialdietan, ez? Bai, ba, nik uste landu egin behar direla bide horiek, ez? Eta gero, marketingarena esaten zenuena, aurreko batean egon ginen beste jardunaldi batean euskararen marka edo hoietakoren batez, eta hor ere ikerketa bazan, unibertsitatekoa, eta hor ere garbi geratzen zen, ez dakigu saltzen oso ondo, ez dugu asmatzen, gutxi gea eta ez palin badeudenak elkarrekin egiten, ba, ezingo ea jun, batez ere, ingurune digitalean. Ze, eta, bueno, gaur egun ja dena ingurune digitala da, ez da beste ezer, ez, iaia. Orduan, ba, zaila da. Ze hor, jende guzti dago atentzioa deitzen, dema guztin, bakoitza gure aldetik aia egiten baita nahi deulako gurea saldu edo gurea ikusarazi, eta nik uste gaina gauza asko eta ondo egiten ari garela. Baina gero, ez ditugula ezagutzen. Hori, ba, eman beharko zaio buelta agian, urrengo dokumentuan ere azten gala guain jasotzen hasi behar gala,
nik uste de puntu hori oso importante izango litzatekeela ikusteko, a ber nola egin dezakegun pauso bat aurrerago horretan. Nik beste puntu bat gehituko dut. Diru laguntza deialdiak. Administrazio publikoak diru laguntzak ematen ditu, guk lan munduan, lanitz deialdia daukagu, baina ez egit aldundiak ere izango ditu bereak, bai. Udal, alegin egitea alde batetik eta gero deialdietan hori errekerimendu bezala ez jartzea edo ez obaritzea edo saritzea edo kontraesana ere bada, ez da? Bai. Osan, urrengo txostenerako izan daiteke... Hori, desgarri ez zuek, apuntau, Gorka? Urrengo bateko, borrez. Baina, bai, urrengo txostenean beharko ditugu olako gauzak, ze nik usteet garbi daula sustatzen jarraitu behar deula edukiak eta edukigintza egin beharko dela esparru guztietan eta bar, baina areago jun behar dugula ikusgarritasun horretan, marketinean, ezagutzera ematea, zuk esan dezuna, bakarra ezagutzen zen duen eta duzkegu, bueno, hemen oso demora mugatuan egin dugulako eta bueno, inditut hor batzuk ba, jarraipena egiten ari garenez, ba, hoiek detektatuta ditugu, baina joango die gauza mordo bat ez dauzkegunak sartuta, ba, guk ere ez dauzkagulako, osea, ez daukegulako. Nola bai, nire idea beti izan da hori, ez? Ba, nola ingo genuke, edo nork edo zein esparrutan, egiten duenean zerbait interesgarria dana arlonetan, biltzeko, ekartzeko. Ola, nola bai, modu oso errazean, inor erotu gabe, baina hori horretara jartzeko ez, eta hola ja, jo, badakigu beste hori, eta jartzen dugu edo beste rumaiken, eta barrez, inberra da zerbait kolektiboa, bestela, izan beharko luke hori, zerbait, ba, hori dijuna, beste gauza bat zaratago, zino, euskara, eta euskararen mesederako. Eskerrik asko Maite itzaldiatik. Galdera da, gai izarreri buruz, adimen artifizialaz, ia epela urrean eta gauzak asko aldatuko direla esan eta esan nahi dira, ia nola kokatuta gauden hizkuntza moduan eta ia zer egin beharko genuken ba, ondo iristeko aldaketa horretara. Bai, nik usteet adimen artifizialaren inguruan gu gaudela kokatuta beste hizkuntzen mailan gaude. Eta batez ere adimen artifiziala erabiltzen ari da, ba hori, lehen aipatu ditugun horiek denak adimen artifizialekoak dira. Text to speech, speech to text, da, testutik ahozkotik testura, testutik ahotsera, txat horiekin ez dakiz zer. Olako gauzak, ba, nik uste hemen garatzen ari denak, igual, Gorka, igual zuko betosio ere, adibide gehiago ere eukiko dituzu, baina garapen maila oso altua da, hemengo enpresena. Gaina daude Europako ikerketetan oinarritutako gauzak. Orduan, oso adi daude hemengo enpresak, eta garapen maila oso altua da. Beti ere dago, euskara, ez da uzke, klabea da gauza bat. Eta da, datuak. Eta datuak balima ditugu, datu baseak eta horrela, horiek laguntzen dute garatzen asko adimen artifiziala eta machine learning eta horiek guztiak, ez? Datuak, igual Gorka, badakit ahotsarena adibidez badaula Microsoft saiakera bat, igual pixka bat esplikatzen balima diguzu, nola esan deun leno Common Voice eta horrekin, ba hori ere adimen artifiziala da, nola dagoen zemaiatan? Microsoft aipatuta da ahots morroi bat, osea, bozgora aio adimentxu bat, deitzen dena, hitz egiten aliozu, Alexa eta hola modukoak, hitz egiten aliozu, eta zertatzen da, ez dago lan masa kritikoa ez bakarrik euskeraz, baizik eta maila internazionalean, ohentxe bertan mikroproiektuak, dazka arazoak, zen da, eredu bat nun, datuak ustiatu gabe, hau da, gure pribatutasuna zainduz, beraz zainduz, aurrera egin nahi duen, hau da, zaindu nahi du gure pribatutasuna, eta liberean guari gara euskarara hori ekartzen. Euskarara ekartzea nahiko erreza da, gero inbarko litzateke aplikazioak eta gu nahi dugun hori horretarako, adibidez, bilerak aktak automatikoki hartzeko, edo, bueno, nahi ditugun gauzak implementatzeko, hori ekartzea, lokalizatzea, ba, Maitek esan duen bezala, hemen, ba, daude, aurreratua daude lanketa pilo bat, hizkuntza teknologietan, nahiko ondo kokatua gaudenez, hori ekartzea ez da hain zaila, gero horri dimensio praktiko bat ematea, eta baina inkluso ez dago masa kritikoa, baina mundu anglosajoian ez dago masa kritikoa. Eta orokorrean, adimen artifizialari buruzko eztabaidan, uste dut orain gaudela pixka hype, bai? Orduan,
adimen artifiziala da teknologia bat beti izan dituela udarak eta neguak, bai? Orain gaude udara ero bero batean, badirudi oraingoan pixkaluko garela, nolabait esateko, baina bai, eta hor arazo handi badaukagu. Eredu modeloak dira gauza bat, hau da, nola irakatsi edo nola adimen artifizial horiek nola funtzionatzen duten modelo batzuetan oinarritu da, Modelo gehienak zorionez software librekoa dira edo libreak dira eta beraz erabili ditzakegu, baina ikerketa asko behar da guri egokitzen zaizkigun modeloak egiteko. Zeren, hizkuntza handiek edo hegemonikoak diren zea horiek erabiltzen dituzten modeloak dira datua handitan oinarritutakoak. Eta guk hori ezakagu, eta ez dugu edukiko. Beste arazo bat, eta hoia hola bukatzen dugu, netzako erronka delako, da igual modeloak eukiko ditugu, eta gainea librea diren ez erabili halko ditugu, ikerketa behar da, eta horren ikerketan egin beharko da txampa, baina hori lorgarria da. Azpiegiturak beste erronka bat dira, ez ditugu. Ez ditugu azpiegitura propioak modeloak elikatzeko hainako gaitasun handia daukatenak, baditugu batzuk, baina ez dira nahiko. Zazkago superkonputagailua handi egirik, hori hobetzera doa, eta hori erosi daiteke, beraz, diruarekin konpongarria den gauza bada da. Eta hirugarrena da datuena, eta hori bai ez, edo asmatzen dugu erabat euskarazko datuak, eta ondo zehatuak eukitzeko, edo adimen artifizialan ondo kokatua gaude, baina ezinbesteko erronkatako bat hori da. Eta datuak esaten ari garenean da, testua, ahotsa, osea, common voiceek hori elikatzea, ahotsa behar dira ereduak, ahotsak, grabazioak, behar dira testuak, testu pila bat, ze hoiek makinek ikasten dute hoietatik, eta ordun hortiken adibidez, garapena zer dago enpresa batentzat, baina nahiko garatuta dago akta automatikoak hartzeko gauzak eta hitzegiteko hitzegin eta horrelako gauzak. Aki, seguro, buentxe bertan, etxezki ditola adibide zehatzak eta konkretuak, baina igual txatbotak edo horrelako gauzak, baina datu base mugatuen baitan egiten direnak, igual ez da hainbeste adimen artifiziala, baina likatu liteke, bezeroei begirako olako zerbitzuak, hori ere eginda dago, transkripzioak, nahi oso interesgarri ditzen zaidan beste mundu bat transkripzioena da, horiek, ba, kokatuta gare, hori, ba, gutxi gora bera, mundu mailan egiten ari dan beste teknologiarekin. Baina hori da, gure erronka nagusiena dela, ba, eukitzea, bai ahotsak, garatu alizateko, ba, aplikazio zehatzak, ba, igual, enpresa konkretu baterako, nahiko genuke, ba, transkripzio sistema bat, gure, ez dakize gauzak, gure aktak, ba, norbaitek irakurri, eta zuzenean idatziz jasotzeko. Edo, ez dakit, niguan audio munduan oso sartuta naula, ba, ja aurrekoan entzuten genuen, baita adimen artifizialak ja irakurtzen ditula, ba, bain, aspaldi albisteak eta horrelako gauzak, jartzeko entzuteko kotxean eta oidena, hori ere garatuta dago, baino erronka da, garatzea naturalagoa izateko hizkuntza hori horretarako, ba, behar da, ensaiatu, eta egin, eta garatu, eta horiek denak. Orduan, nik uste, lehen klabea dala, nik esan da, lehen esan dizu dana, ez, enpresa bakoitzak, puntatu beharra dauke, ba, benetan, aidienak mundu horretan, eta esan, ba, guri gustauko litzaiguke, ba, lan bat daukeuna, ba, erraztu, ez, ba, adibidez, gure bezeroekin, aritu eta jarri zerbitzu bat, atendituko duna ez dakizer. Eta orduan, garapen horiek konkretuki egin behar dira. Teknologia hor dago, baina gero daude teknologia horretatik, baze garapen egiten dan. Orduan, baina bueno, nahiko ondo kokatuta. Behar du, datu gehiago. Erantzategatik, uste dut teknologiaren heldutasun mailan nahiko ongi gaudela, gainera hemen hitz zentroa uste dut oso referentziala dela, hitz zentroak berak ikerketa batean parte hartu zen, Europako ikerketa batean, Europako hizkuntzak lau multzotan sailkatu zituen, nolabait maila edo egoera osasungarri batean bakar-bakarrik ingelesa zegoen. Osasun digitalari da. Osasun digitala hori da. Punta-puntan ingelesa, bigarren maila batean, ba, Espainiera, frantsesa eta Alemania era, uste dut, hiru hizkuntza horiek bakarrik zeudela,
gero hirugarren multzo batean hizkuntza pila bat, tartean euskara, baina laugarren maila batean eta arrisku handian, badaude bestelako hizkuntza asko, nazio hizkuntzak direnak, poloniera izan, hungariera, greziera, edo, erdoen, hoiek baino, hobekiago bagaude, neurri handi batean, komunitate oso indartsu bat badugulako, eta ba, euskararen normalizazioarekin lotutako lanari esker, eta ikerketa zentroak eta baditugulako, baina hori, hirugarren maila batean, ez? Bai. Baina ikusi, nolabait gure gainetik, ingelesa, alemaniera, frantsesa eta gaztelania, oda, ikaragarrezko pisua duten hizkuntzatuk, ez? Eta ez gaude, ba, ez dakit, ba, igual italiera bat baino askoz ere okerrago, ez? Kontua da gero, aplikagarritasuna edo erabili, eta hor masa kritikoaren arazo dugu. Eta momentu honetan, baia, ahotsaren sintesiarekin, eta ustut kalidade oso honetan gaudela, baina adibidez WhatsApp bezalako zera bat masiboki erabiltzen duguna, hor gure ahotsak ezin ditugu sartu. Edo gure teknologia hor sartzea ezinezkoa da, ez? Edo multinazionala handi hauek ez dute erosten euskaraz garatu den teknologia hori, eta hor sekulako muga dugu. Eta edukiko dugu aurrerantzean ere. Beraz, gure gailu teknologiko propioak edo garatu behar ditugu, baina horrek sekulako muga du. Ez dire sekula zoritxarrez masiboak izango. Ez. Eta hor adibidez, algoritmo famatuek, ba, TikToken, Instagramen eta hori, ba, bueno, sekretuak izaten dira algoritmo horiek eta hori, baina garbi dago ze lehen esten dituzten hizkuntzak, desde luego ez dela euskararen lehenengo gauza egingo, ez baita da erabilera ohituran oinarritutakoak eta horrelako gauza, baina eduki gutxiago egotean dena da, ba, hori sartzen zea gauza berean algoritmoak hori penalizatu egiten du, gero zuk normala da ateratzen zaizu gauza gehiago gaztelania, zordun gero eta gehiago aterako zaizu, ze algoritmoek ba, horretara eramaten zaituzte, ez. Ordun da, pixka bat, oso tentu handiz ibili beharrekoa, ze hirugarren atal horretan gaude, baino edo zein momentutan pasagaitezke laugarrenera, eta hori ni oso optimista naiz, baino badauzka bere mugak, ba, hori, naiz eta eta kriston alegina egin, ez? Hemen egiten da, euskararekin izugarrizko alegina. Alegina egoteko, ba, hori ikusi dezuen gauza guztietan, garapena egiteko, sustatzeko, plangintzak egiteko, eta baino gero hor dau jendearen jarrera, eta hori da importantena. Eta ez balin badau gero jende hori, ba hori presten gauzak egiteko, eta hori, edo ez dakigu oso ondo adierazten saltzen zer dagoen eginda horri ari horretatik tira egiteko, ba ez egun lortuko gehiegi, ze mehatxua da askoz ere handiagoa kasu honetan, erraldoiagoa, ba ditugun aukerak baino, eta ondo aige aprobetsatzen, baino hori, baino mundu badago hor. Bai, igual nereak erekin itzen duzu. Edo hartu nebazu, bai. Bai. Bueno, nik uste ya, gero bilera badaukeulako oso interesgarria izaten nahi da, baina moztu inberra daukeu. Noiz ez ditu izan muga gure hizkuntzak. Eta aurre egin deu, ez? Ba, hemen ingo deu. Eskarrik asko dana etortzeagatik. Guri okurritu zaizkigu baintxe bertan zabalkunderako idea xume batzuk, baina aurrea horri buruz gaina seituko deu. Hemen txea daukeu gain etorri berri zaigun informatikaria gure zuzendaritzara, eraldaketa handi bat egin degulako zuzendaritzan, eta horri ere jarri diogulako begi bat, eta seituko deu hortan. Gain danok kafe bat hartzean nahi balima dezue, baina gero kafe hoi edila izan oso luzea, zegero hemen seitu berdeu beste batzuk bileran, eta bueno, eskarrik asko da noian. Ale, eskarrik asko.